Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaurko saioan, Ibainetatik Horregara joanen gara, oraintxe bertan Ibaineteko gainean gaude, eta Ibaineta historia handia dauka. Alde batetik leku ederra da, naiz eta gaur dena lainotuta egon, baina hau ja garai batean, batez ere erromatarren garaian, galtzada famatu bat pasatzen zen hemendik. Galtzada hau bi herri edo bi hiri lotzen zituen, alde batetik bai Iruña eta baita peninsula eta kontinentea, bestaldetik baita Auritzen bazegoen hiri erromatar bat, orain dela gutxi aurkitu dutena berriz ere, Iturisia, eta ja bertzaldean gaur egun Frantziako estatuan Donibane Zaharran zegoen beste hiri bat. Gero Erdi Aroan galtzada hau berreskuratu zen eta Doneiako bideko bide nagusia bihurtu zen. Gaur egun, oraindik erromesak pasatzen dira hemendik, berez Doneiako bideko bide nagusia da, hemendik da erromes gehien pasatzen den bidea, eta bide hontan gaur egun Donibane Garatzitik ja Santiago aldera joaten dira. Ibaineteko gainean baita aurkitzen dugu harri handi hau, eta harri hontan hemen irakurtzen dugu Roldan. Ibaineta famatua da, baita Horrega ere, hemen 778an, hau da 8. mendean, Karlomagnok gurutzatu zituen hemengo mendiak, printzipioz Zaragozako bidean, hor Zaragozan, berak musulmandarren kontran joan zen, eta gero bueltan Iruña erre eta ondoren, hemen garai hortako euskaldunak Iruña erretzeagatik enboskada bat egin zuten, eta hemen hil zuten Roldan. Roldan berez izanen zen Karlomagnoren iloba, betze batzuk diote bere semea zela, eta geroztik baita frantsesak olako olerki famatu bat idatzi zuten, La Chanson de Roland, eta Roldan baita ere simbolo bezala bihurtu zen. Horregatik hementxe daukagu berari egindako zutarri hau.
Donejakue bidea jarraituz, Horregara iritsi gara. Hementxe daukagu Horregako kolegiata, eta hemen leku hau baita ere historia luzea dauka. Hemen aurkitzen ditugu bai 8. mendeko eraikinak, baita Erdi Arokoak, batez ere eliz gotikoak, eta baita 17 eta 18. mendeko eraikinak. Erran bezala, hemen badirudi bai Asmentan, Ibainateko gainan bazegoen beste eraikin bat, non eta hor bat ziren monjeak edo apezak bidea zaintzen zituztenak, baina ikusita klimatologia aldetik nahiko leku gogorra dela hor bizitzeko, erabaki zuten ja unez beti etortzea, eta hemen ja eraiki zituzten etxe edo olako kolegiata bat, eta hementxe monjeak edo fraileak egon biharrean apezak dira, eta apezak bidea zaintzen zuten, eta baita ere Santiagora joaten ziren erromesak zaindu ere. Egunon? Egunon. Hementxe dugu, Gurutze Begiristi. Berez, zara hemen Horregako turismo bulegoaren arduraduna bat? Bai. Hemen bi lankide gaude, baina normalean biok gara Horregako turismo bulegoaren arduradunak. Bai. Berez, oraintxe bertan, turismo bulegoan gaude, eta hau da, edo zen, 18. mendeko errota bat. Bai, hoxe, hola zen. Eraikin hau bihurtu zen errota baten Horreagan zeuden peregrinoi eta lankidei janaria emateko. Eta berez, errota honetan daukagun gauzarik onena da, ezkerreko pareta hau, eskuinaldeko pareta eta forma. Berez, hau zen bere forma. Orduan, egin zutena da eraberritu errotari forma bat emateko. Eta gero zer eskatzen digute guri turistek? Oso erraza da, zer dagoen Horreagan ikusteko. Normalean, Horreagan ikus daitekena da, egun osoan irekita dagona, 13. mendeko eliza. Gotiko frantsesez eraikitakoa eta oso politia dena. Batez ere erdialdean Horregako Ama Birjina dago eta gotiko taila bat da. Baina, zilarrezkoa oso ederra eta zilarrezko baldakino bat. Gero, hemen
Ezkerreko aldean badago ate bat kriptara eramaten gaituena, non ikusi dezakegun pintura muralak. Eta kripta hori 12. mendekoa da. Orduan, eliza baino zaharrago da. Eliza baino askoz zaharragoa da, bai, hoxe. Berez, eliza toki hau eta eliza hau, Santxo Azkarrak dirua jarri zuen hau guztia eraikitzeko. Zergatik, zeren bera oso fededuna zen eta horregako Andra Maria asko veneratzen zuen. Horregatik daukagu hemen Santxo Azkarraren hilobia. Eta nola ikus daiteke Santxo Azkarraren hilobia? Badago hemen takila txiki bat, non prezio... Patu ondoren, aukera daukagu... Prezio bat patu ondoren ikusi dezakezue klaustroa, estilo gotikoa zena, baina 1600 urtean elurte bat egon zen, eta lurra akumulatzen joan zen, eta klaustro hori suntxitu zen. Gaina naski zen Iruñako katedralaren antzekoa, ezta? Hor katedralan daukagun horko klaustropea den antzekoa. Oso antzekoa zen eta frantses gotikoan ere eraiki zuten. Baina 17. mendean obrak egin zituzten eta eraberritu zuten, baina herreriano estiloan. Claro, ez hain loretsua, ez zituen adornoak eta bezik eta ja... Baina oso sobrioa da, eta baina polita, lekua txikia da, baina polita da. Zeren erdian badaukagu iturri bat. Baina holako estilo sobria, noski gainera baita ere, ja elurtekin eta horrela, ja zitu holako arazoik. Hoi da, ja zitu besteko arazoik elurtekin. Baina bai esan behar da, urten negu oso gogorra izan dugula, eta elurte askorekin. Ez da ezer gertatu, zorionez ez da ezer gertatu, baina bai beste horreagak beste itxura bat zeukan. Eta nahiko polita esan beharra. Gero, hemen badaukagu ganbara, non Santxo Azkarraren hilobia dagoen. Hilobi hortan badaukagu Santxo Azkarraren eskultura bat, eta... Eskultura erraldoia gainera, ez da? Oso erraldoia. Naski batzu diote, hor eskultura horrek daukan tamaina, hau da gizon bat tzanta dagoena, hori batzu diote berez oizela Santxo Azkarraren tamaina. Tamaina, bai. Hori esaten dute, berez, tradizioak esaten duna, Santxo Azkarrak 2 metro eta 15 zentimetro neurtzen zituela. Hori tradizioak esaten duna. Bai, naski gero egon ziren arkeologoak eta naski egon ziren zurrak eta... Ikusten, induzketak ikusten, eta esaten zuten... Ikertzen eta horrela, eta bai, badiote, berez. Hoxe, esaten dute altura hori zeukala. Gero, badaukagu hemen kapera txiki bat, non Navas de Tolosako gatazkan hartutako kateak dauden. Badakizue, 1212an egon zela rekonkista bat Iberia peninsula osoan. Orduan, errege bat zen Santxo Azkarra, eta joan zen bataiatzea kristau fedea defendatzeko. Eta ekarri zituen Nafarroako kateak. Gero, gaur egun, armarrian eta ditugun... Nafarroako armarrian ditugun kateak die. Eta zer gehiago, badau beste monumentu batzuk nahiko politak direnak ikusteko, baina beti bisita gidatu baten bitartez ikusi daitezke. Lehenengoak izango litzateke Karlomagnoren siloa, non 12. mendeko kripta bat daukagun, eta hemen uste da Karlomagnoren armadaren atzekaldeko... Ejerzitoa, ez? Ejerzitoa, bai. Horregako bataia famatu hortan hildakoak, hoxe. Bakizue, 1778an hemen gatazka bat izan zela, horregako gudua deitzen duguna. Eta Balkarlosetik pasata gero, Baskoiak, edo segun nork esaten duen, Baskoiak suntxitu zuten Karlomagnoren armada. Eta suntxiketan hortan, Roldan hil zen, Karlomagnoren gizonik hoberenak hor hil ziren. Orduan, suposatzen da gorpu horiek hemen
Karlomagnoren ziloan daudela eta 12. mendeko kriptan. Kapela bat hortxe baita ere erikina. Baina oraindik indusketak egin behar dire hori konfirmatzeko. Berez, bai, dago dena ezurrez gainezka, ezta? Hor badago horreko zulo bat. Bai, eta ezur eta mendetan zehar egon diren peregrino guztiak hemen eortzen ziren, gero ere oso interesgarria zen zonaldeko jendea hortan ere, leku hortan ere eortzen zuten, eta berez indusketak egiten baldin badia agian ateratzen die gorpu horiek, baina denborarekin ikusiko da. Bai, naski oraindik ere esperantza badaukatez, eta naski egin zituzten baita indusketa batzuk eta beti ganta, eta badirudi baita, naiz eta kapela 12. mendekoa izan, batzuk diote, aztarna batzuk ere 8. mendekoak izanen zirela. Hoi da. Bueno, azkenean koindariak eta historia beti badaukate sekulako kutsu bat, berez kondairak hoi dia, denak os magnifikatzen da eta politak die. Baina historian probak behar ditugu, orduan probako horiek ikusteko indusketekin ikusten da. Gero badaukagu, Santiagoko eliza, 12. mendekoa dena, oso polita dena, eta zergatik daukagun hemen Santiagoko eliza, zeren Donejakue bidea hasten da. Normalean, horregara agertzen diren pertsona, horregan azten diren pertsonak esaten digute ean dagoen kilometro zero. Esaten zaiona, baina ez dago kilometro zerorik, zeren Donejakue bidean dauden hiru ibilbide nagusiak ozta baten elkartzen die eta gero Pirineoak pasatzen dituzte. Nola pasatzen dituzten Pirineo horiek? Daude, bi ibilbide daude, bat Balkalosetik askoz errazagoa dena eta beste bat Lepo Ederretik etortzen direnak. Lepo Ederretik etortzen direnak oso nahiko nekatuak etortzen dira eta hemen gelditzen die. Eta hori izango litzateke horreaga horren garrantzitsua da, zeren hemen erromesak gelditzen die eta deskantsatzen dute eta gero ere hemen leku hontan ez da magikoa, baizik eta kutsu berezi bat dauke, zeren oian mendiz inguratutak gaude. Gero, zer gehiago ikus dezakegu museoa, eta hemen badaukagu Karlomagnoren xakea. Bai ez, hori famatua. Oso famatua da, berez erlikia hau, dau 17. mendekoa da, baina historiak kondairak dioena da Karlomagno xakean jolasten ari zen bere general batekin eta bitartean Roldanen olifantea entzun zuen. Baina berandu etorri zen Roldani laguntzeko. Eta hau izango litzateke horreagan ikusi daitekena. Gero, hemen badaukazue plan hontan horreagako historia, hemen badaukazue monumento guztien azalpenak eta Alkantar de Roldan esaten zaion. La Chanson de Roland. La Chanson de Roland, bai, da guretzako miozit bezala, frantsesetzako hori da, eroe, mitoa eta guzti hori. Bai, estilo berbera, gutxi gora bera, heroia, tal, hori dena, eta berez baita ere tragedian ez, akitzen dena. Hoi da, tragedian bukatzen dena, oso ospetsua izan zen Erdi Aroan, eta frantses asko etortzen dira guri esateko ea nun dagoen Roldanen gorpua. Eta bere ezpata Durandal, baina Roldan Burdeosen ondoan ehortzita dago, eta Durandal ezpata Rokamadorren dago. Hoixe. Hoi izango litzateke. Eta hemen badauzkagu ibilbide batzuk oso politak direnak, eta batez ere bat da Basajaun Berroren basoa, sendero ibilbide zirkular bat dena, eta oso polita dena, zergatik zeren joaten zarete basoan zehar, eta ikusten duzuen horreagak dauken kutsu
kutsu berde hori. Oso interesgarria da, ibilbide hori egitea, eta gero badaukagu beste ibilbide bat, Done Jakue bidea dena, baina sorginaritzagaren basotik pasatu behar duzue, eta oso polita da. Eta erromes pila bat pasatzen dira, ezta? Bai. Hemendik. Oso, erromes asko pasatzen die, eta berez badaukagu hola sasoi bat non erromesak datozten. Lehenengo izango litzateke maiatzan, zeren eguraldia hobetzen nahi da, eta oso berez ez da udaren beroak bezain gogorrak, eta gero badaukagu beste sasoi bat iraila dena. Irailan, baita ere gozbera, ez? Ez dela uda bezain gogorra, baina oraindik ere eguraldi erdi epela. Erdi epela daukagu. Eta batez ere, neguan oso erromesen kopurua jaisten da, baina etortzen dira hegoaldeko koreakoak, koreatarrak. Orduan, berez, guk erromesak eta Done Jakue bidea urte osoan erromesak urte osoan zer dauzkagu. Eta batez ere oso internazionala denez, mundialki ezagutzen denez, gero eta jende gehiago etortzen ari da Done Jakue bidea egitea. Mi esker? Ez zugaratik. Joanen gara orduan, hemen azaldutako leku guztiak ikustera. Eskerrik asko. Mi esker. Bai. Oraintxe bertan, Orregako klaustropean gaude. Hau, garai batean, hemen zegoen klaustroa, klaustro gotikoa zen, Iruñako klaustroaren antzekoa, katedralan aurkitzen dugun klaustroa, hau da, klaustro eder bat, baina 17. mendean, elurte batek suntsitu zuen, klaustroa suntsitu zuen, eta gaur egun ikusten dugun klaustroa berez 17. mendekoa da. Oraindik ere, hemen ikusten ditugu klaustro gotikoaren aztarnak, hemen ditugun harri hauek berez klaustro gotikoaren harriak dira. Oraintxe bertan, Santxo Azkarraren ganbaran gaude, eta berez Santxo Azkarra hementxe dago lurperatuta. Hemen alde batetik daukagu bere eskultura bat, eskultura erraldoia, batzuk diote Santxo Azkarraren tamaina hau zela, hau da 2 metro baino gehiago zituela. Badaude baita ere indusketak eginak, non eta badirudi egia dela, hau da, Santxo Azkarrak 2 metro baino gehiago neurtzen zuela, eta naiz eta hor gibelean daukagun bidriera eder hori, 19. mendeko bidriera hortan Santxo Azkarra zaldi baten gainean ikusi, naski badaude kronikak, non eta jakinta errege honen tamaina zelata, ez zuen zaldik erabiltzen, baizik eta Santxo Azkarra asto gainean ibiltzen zen. Baita, hemen, gela hontan, badaukagu kapelatxo txiki bat, non eta ikus ditzakegu Nafarroko armarriaren kateak. Hau da, Santxo Azkarrak 1212an, Nabaste Tolosako batailan, hor bataila hortan baziren esklabo batzuk kateekin lotutak olako arresia osatzen zutenak, eta Santxo Azkarrak
kate horiek hautsi zituen, Miramamolin, hau da, garai hortako errege musulmandarra hor zegoela eta bere etxolan sartu, eta baita hementxe horregan ikus dezakegu Miramamolin erregeak zaukan esmeralda berde erraldoia. Noski, baita Nafarroko armarrian, erdi-erdian dagoen esmeralda berde erraldoia. Gaur egun, horregako Eliz kolegiatan ikusten ditugun eraikinak, erabat moldatuak izan dira mendeetan zehar. Hau da, adibidez, hemen daukagu Eliza berez, Eliz gotikoa, 13. mendekoa, baina jakin eta hemengo klima hain gogorra dela eta, gaur egun dena eraikin guztiak estalitak daude, olako teilatu batekin, plomoz estalitak daudenak, eta hemen ikusten dugu hemen adibidez nola hemen egonen ziren Elizaren arkiboltak, Elizaren leiho gotikoak, baina ja gaineko aldean dauka dena olako estali bat eraikin guztiak estaltzen dituena. Oraintxe bertan, horregako Elizan gaude, Eliz gotikoa, berez gainera gotiko frantsesa, badoka harremana bai Frantzian aurkitzen ditugun katedrala handiekin, hau da, leiho pile bat, leihoak denak daude baita beren bidrierakin, eta baita hemen daukagu Ama Birjin eder bat, horregako Ama Birjina, zilarrez estalita dagoena, Erdi Aroko Ama Birjina, gotikoa, baino kasu hontan ja ez hain gotikoa, baizik eta ja aurkitzen ditugu olako aurpegi, olako itxura, olako baitare olako pose bat arras naturala dena. Hementxe, baditugu beste bi eraikin, alde batetik Santiagoko Eliza, 12. mendeko eraikin txiki bat, baina ederra dena, eta ja ondoan daukagu hementxe kapela bat, Santo Espirituren kapela, kapela bat arras beresia dena. Beresia da, batzuk diote baita 12. mendekoa dela, baina badirudi hor erdian daukagun siloa, hau da, Karlomagnoren siloa deitzen dutena, batzuk diote hemen Roldan eta beren zaldunak hemen lurperatuak daudela, eta hemengo kapela hau batzuk diote 8. mendekoa izanen zela. Hau da, Roldan hilta ondoren hemen lurperatuta dagoela. Eta horreaga ezagutu ondoren, bagoaz orain Santiagora. Bertze bat arte. Aio!
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.